Zaretaz tres entzuteko? Bai! Baina gaitu, ni Kati naiz. Eta ipuina kontatxera etorri naiz. Beitu zen kuin polita daukagu. Beitu gure protagonista, astoak dira. Astoak. Eta astoak bizi ziren baserri batetan bizi ziren gure astoak baserri batetan bizi ziren. Eta gure protagonista nola da bere izena? Beitu, hause, beitu, da, Errenato. Iguales. Bai. Errenato izeneko astoa. Eta bestea, Erresuma izeneko astoa da, bai? Bueno, beitu. Hemen, baserrian bizi ziren, beste animaliekin, txerriak, oioa, txita, txakurrak, behiak, animali asko, ezta?